Atzaldeon, mila esker etortzatik, eta mila esker berri ere Burdinola elkarteari, oraingo honetan, Enozkara elkarteari gure kezkak, gure asmoak eta gure hausnarketak aurkeztea eta partekatzea gonbidatzeatik. Zerean ikusten denez, atzean ikusten denez, Euskaren jatorriaz mintzatu behar gara gaur, hoi da izenburu, eta gero azpitituloa jarri diot, beste asko ere izan zitezken, erlijioa versus zientzia. Claro, zientzia zer den definitzea ez da errexeta. Erlijioa termino horrekin zer esan nahi izan duan ere, esan nahi nuen tabuak, aurreritziak, mitoak, uste ogerrak eta hainbat. Berez zientifiko ez dien pentsamendu edo proposamenak, ezta? Horretaz, aritu nahi nuen gaur. Eta azteko, egoeraren zerbait, ezta? Ikuspegi orokor bat, beharko nituzke egunak. Gai eta azpigai bakoitzeko beharko nuke saio oso bat. Orduan egin dudana da, batzuk aukeratu, hola, pilpilean dauden batzuk. Orden kronologikoan karrita, euskara historikoa, erdi arotik honakoa demagun. Zer ezagutzen dugun, zer ez duen ezagutzen, eta ze mitu dauden hor, ze tabu. Bigarrena, hezkuntza mendebaldea zabaldutzenekoa, euskalduntze edo baskonizazio berantiar afera polemikoa. Hirugarren aukeratu dana Iruia Beleiakoa, oraindik ere ari delako hor zauria itxi gabe. Epigrafia latineko euskara. Eta hor kokatu genezake Michelena Berrea ikizuen proto-euskara. Akitaniako iskristuetan eta Nafarrokoetan oinarritua. Epigrafia ibirikoa, eta honek hiruleiko eskura garamatza. Hor ere badago zer esana. Pre-proto-euskera, izango litzateke aurretiko egoera bat. Proto-euskera modernoa eta proto-euskera zaharra bereizten dira, hau da, very long time bateko ez dira lakarra eta ez dira hausartzen edo ez dira gauza denborari noiz gehiago zehaztera. 2000 urte, 2000, ez dakigu. Very long time. Hoi da pre-proto-euskera. Eta azkenik, haitzuloetako euskera. Europa baskonikokoa, Elespururen Sardinia eta Euskaren arteko hori ere 10.000 atzeauko euskera. Horri dira aukeratu dituenak. Besteren batekin interesa izan ezkeo, gero galdetu ezakezue eta zartu gaitezke. Euskara historikoa da lehengo kronologiko bi lehen daukaguna, gaur eguneko euskera. Bizirik dagoenetik, bizirik edo erdi bizirik edo ilurrean dagoenetik, erdi aroko euskerara, izan dezagun. Erdi aroan ditugu lehengo euskazko esaldiak, ezta? Hau da, Oñatin agertu zen Rosa Maria Ierbera aurkitu zituen euskazko lehen, Amodiozko lehen poemak, 16. mendean hasierakoak. Hau da, mirakulu bat, olako asko ez diagertuko, baina Nafarroan batez ere ari da material desente agertzen, eta, badugu hor zer. Beti ere oso zaila izango da, kontu zarragoa bilatzea, asko agertuko dira berriagoak. Hau da, lehen aipatu da, Don Emiliagako glozetako bat, euskaz, 10. mende ingurukoa. 11. menden hasierakoa. Guek ajutu ez dugu.
lehenengo aditza. Igual, euskaraz, gero badugu dugu errepikatu egiten da, bigarren glosan, izioki dugu, eta gero badugu Nafarroko Foru Orokorrean on bazendu, hori dia lehenengoko euskarazko. Asko ezagutzen dugu, baina hobeto behar. Gauzak zehazkiago eta ezagutu beharko genituzke. Eta adibide bat, hiru lau adibide. Dun hori, errudun, dirudun, zordun, beti interpretatu izan da erru duena. Erlatibozko esaldi moduan. Dugu, de hirugarren pertsonako pronominal, u erroa, eta gu nork marka, ditugu gauza bera, baina it pluralgile batekin, hori interpretazio tradizional. Oraindik ere, mai gainean daudena sartu, latinetik hartutako mailegua, amatun eta olako aditzetik gure aditzetara pasatua, niatorren, i atxiski bat, darabil, era atxiski bat, faktitibo marka, hori interpretazio zeak. Horiek, igual, hobeto, beste interpretazio zehatzagoak izan ditzakete. Demagun. Duen argi dago ez dela erlatibozko, eta hiztegi etimologikoan onartua dago. Ikusi izan du dun erro bezala. Ikaskin, kin egile bezala, kin, dun edule interpretazio zuzena. Hor azkenean onartu da. Dugu izan liteke, du aditzaen erroa izatea, beste gabe. Eta orduan, nork markan bezala, pertsona markarik ez egotea hirugarren pertsonan, izan liteke. Gauza beste modu batez ikustera aztertzea behartuko gintuzke, horrek. Zar edun tubarik hor amatun da horietan, bai, argi dago latinezko marka dela, baina heldu eta aditz hauetan dun izan liteke. Eta Bizkaian, zartun, hartun daula auskatzeitu gain ene eta uzi. Eukin, horiek ere, enerekin. Interpretazio horrek ere beste bide bat zabalduko liguke. Niatorrek, horari gara, horrekin, beste esplikazio bat. Atxiski bat hor, euskaraz prefijoak egotea oso kontu problematikoa da, oso problematikoa. Askoz ere esplikazio hobea da, nia hori derraijek proposatu zuen, forma, ikasko formek tanadia, bainatok, baseta horrek, eta olako asko. Eta hori izan liteke, despaldatalizatu, eta horren ondorio sortu i hori. Edo, na batetik. Eta horrek emango luke, nea, nia, bi esplikazio bat zein bestea balioko luke. Bokal luzak eta, gero, azkeneroko ere balio du esplikazioak. Darabil, beti esan izan da, era dela faktitibo marka, aldaik bilatzen dio nora erakazua, deklinabide marka, baina nola egon daiteke deklinabide markat hasieran horrek eskatu dugu euskara preposizio bat izatea. Aurretik baldin badago, eta oso problematikoa da hori. Eta gero aldaik beak onartzen du, eta traskek ere beste modu batean, irako izan daitezkela zea marka, Valentzia markak. Valentzia da, norkera, bigarren Valentzia bat dago aditzean, eta horrek markatuko luke, bigarren Valentzia bat, izan datiboa, izan alokutiboa, izan ergatiboa, bigarren Valentzia bat adiazteko, nire esplikazioa da, bokal luzaketa dela horren. Beste esplikazio batzu badaude, aurrekoa baino hobeak izan dituzkenak. Badagoela hor, oraindik ere, zer landu eta zer hobetu. Bueno, hengo du, bigarrenera.
ipar melde batetik etorri ote zitzaigun euskara. Hemen bi bertsio daude, bertsio leuna, xamurra eta gogorra, eta iparraldetik edo Nafarratik bakarrik. Azkenengo hau da, oain Mikel Martínez Aretak eta Joseba Baitua defenditzen dutena, 16. mendean bueltan, etorri zirela Araba Dulantzira eta hortik Debaldea eta Bizkaia aldera. Momentuz hitz egingo dut, gero berrartuko dut kontua. Euskalduntze edo honen kontonen bertsio gogorrarekin. Momentuz aurrean dugu. Iruña beleiagoa, amez gaizto bihurtutako ametsa. Izan zitekeen, oso handia izan zitekeen, baina esertan geratu da, ezta. Hau da, geure atxa zutan, zeruetan, ez dakit horre, batean da zerana, eta horra gertzen dira etor, beti eta badi. Eta horrekin nahikoa da, zerana horrekin. Zerana, hoi badakigu, eta hori 10. mendean inguruko fenomenoa da, gaztelaniaz, frantsesez, inglesez gertatu zena, pluraleko bigarren pertsonako izen ordea, singularrea pasatu, eta zerana, hori orduko euskeran, baldin bada 5., 6. mendekoa, plurala behar zuen, eta aita gurea singularra da. Egia da latinez ere existitzen zela, baina enperadorei eta zuzentzeko eta etzan inoiz izan antza. Etzan orokortu. Hori 9., 10. menderako eman zen fenomenoa. Eta hori singularrea pasatu zenean, zu hori erabiltzen hasi zen, erabiltzen da gastatu, igatu intzen. Igatu mundu guztia zen, zu, edo bon. Eta orduan beste bat asmatu izan zen. Perderas vuesa merced, usted, bose hori galdu intzen, gaztelaniaz, frantsesez ez. Ego Ameriketan ere ez, eskualde batzutan mantentzen da. Euskeraz, orduan, hegoaldean, berorika sortu zen. Eta hori izan zen, 15., 16. mendean. Eta hori, beti 5. mendeko zer batean agertzea ezin ez. 10 mende daude tartean. Txikikeiro horrekin nahikoa da, hori esestatzeko. Eta aita gure hau ezien Iruña beleako materialetan nabarmenenaz. Eta ez dira sostengatzen. Ez dago askoz ere gehiago ezaterik. Ezin da euskara zaharra izan. Ezin da 5. mendeko izan. Inola ez. Aditz horiekin. Epigrafia latineko euskara. Hemen agertzen dira. Iparraldean gutxi, okerez banago zer bakarra dago, inskripzio bakarra euskarazkotzat hartu daiteken izen badaukana. Beste hau daude handik ekialdera, Narbona aldera. Nafarra garaian, Nafarra peninsularrean bai, hainbat daude. Ez da, dozenatik gora edo dira. Hau da, Lergako zer famatua, epigrafe famatua, Ume Zahar, Fili, eta gero, Ume Zahar, ematen du euskera garbia dela, atxa dauka, eta orduan hori izaten da. Atxa dauka euskera, ezin da besteik izan. Ume bat imaginatzea, ondo, zahar bat imaginatzea, baina Ume Zahar bat, ez da besa. Eta gero datorrena Narugenzi, Abisuñari, hor berrio EH bat, baina Narugenzi eta Abisuñari euskara dela ezatea, salitake berdin. Atxea daukalako bakarrik, Ume Zahar, Eta badago beste bat, Peremusta, eslavako aldaretxo batean, Peremusta deo magno jainkoa da, baina bukatzen da.
Hau, niretzat da euskarazko argiena. Bilatu izan diote hau zeltikoa dela, zeltikoa, baina zeltikoa baliz, indoeuropea baliz, femenino beharko luke. Horrengatik, eta hau deo da, magno da, maskulinoa da, hau lotu daiteke oso ondo pirimista, beste argudio batzuken aliatu da ondiro berera, hau dela Jupiterren euskal bertsioa demagun. Eta badago beste bat, oso argia dena, selatxe, H-rekin eratzen dena, helatxe, bi S du, eta H-a du, eta hori izan daiteke, ez dut uste esan denik, baina izan daiteke siratxa, fortuna. Lotxa ere badugu, izan daiteke. Eta kasu bietan, euskarazko I, latinez E ematen du. Piri, pere moduan agertzen da, eta siratx agertzen da, se, latz moduan. Esan nahi dut, eta euskarazko zat hartzen dira lakubegi barkatu, laku euskaraz badago laku, begi, baina I marka, datibo marka da, orduan izateotan lakubeg. Eta lakubeg euskarazko zat hartzea, fede kontua da. Lehen ez dut fede aipatu erlijioan, hori da, importantea. Fedearekin bai esan daiteke euskara dela, baina beste bat euskarazkotzat hartzen dena, errentxa, ez dakit zer daukan euskarazkotzat, iparraldean badago herrientxa, baina hori da institutiz edo iz modernoa da, erromantzezko hitza da, ezin da izan, oain dela 2000 urtekoa. Ez dago irizpide H-a da, ia irizpide bakar euskarazkotzat hartzeko edo sartzeko. Hizkuntza germanikoak ere badituzte H-ak, eta gaskoierak eta beraundukoago da, baina ez da aukea bakarra. Liburu bat, atea berri, hain dela bi urte, zalduak atea du, Euskal Jainko eta Jainko zen izen hauen inguruan, kasualidadez, ez da kasualidadea den edo zer den, baina peremusta ez ditu. Edo ez duelako euskarakotzat hartzen, edo ez dago gauza berririk. Ez dago gauza gehiago behar dira. Materiala badago, baina ez digo pista gehiegirik ere ematen. Protouskera. Protouskera da, den ere esan dut, Mitxelenak bere eraikizuena. Gaur egungo materialekin, da Akitaniako materialetaino. Hau izan, bere metodoa, lenguazi protolenguaz, berreraiketa, barne berreraiketa. Euskarak ez baitauka zerekin konparatu. Euskalkiak ez baia konparatzen, da oso distantzia txikia dago historikoki. Eta zenbat eta atzerago joan, orduan eta distantzia txikiagoa. Lehen esan dut, oinatiko poemak hasi-kasi, Bizkaia askotzat hartlitzezke. Eta 1000 urte atzea baldin bagoaz, fonetika historika bazkan dago, bere eraiketaren zerik handiena. Gero Arbelaitzek bildu zituen etimologia bazkak Mitxelena. Gero, Traskek egin zuen hiztegi etimologikoa egiten ari zen. Egiten ari zela hil zen, bukatu gabe geratu zen, da hori zen gutxoa Mitxelenaren protuzkea. Hiztegi etimologikoaren formatuarekin. Eta aditzaren aldetik Lafonen lana da, oinarri oaindik ere, hau da 55 edo, 53 edo, 75 urte pasatu dira, eta gauza batzuk egin dira, baina eta esango nuke ez dela oso oinarri sendoa. Badira gauza asko hor, gaur egun galga bezala, freno bezala dienak bat bakarra aipatzearren, edin aditza. Monstrua dela, edo mamua dela esan daiteke,
Edin, asteriskoarekin, berreraikia, dadin eta hortik atera, eta esan nahiara ematen diote. Bihurtu edo, adiz laguntzailea da bakarrik. Eta definizioz, adiz laguntzaileak ez dute zan nahirik. Badia, adiz laguntzaile batzuk, adiz nagusi ere badirenak, joan da erabiltzen dira, ibili, eta baina badira adiz propioak ere. Edin formateatzen da, dadin, Bizkai asko testu zarretan, didin da olakoak, baina gero herrian ez dira erabiltzen. Eta orduan erabiltzen dena daitela, testu zarretan apenas erabiltzen, da orduan modernotzat hartu izan dira. Hiperbizkaiera. Agertzen da, referentzia zen bada hartzaiak karri zitean, gaztak agertu olako zerbait ez, zitean agertuz. Eta lazarrak ere badaka, olako bat. Gutxi badira ere, badira alebi, euskera zaharrenean, ezateko, zaharra bazela. Didi hori Bizkaiaren kasuan, Bizkaiako koine horretako, esan dut, badira beste gauzazko diskutigarriak izan daitezke. Baina, oraindik ere, mantentzen dienak. Fede handiz, mai gainean daudenak. Esan dut, nahi sendoak, baina depuratzea eta osatzen. Oraindik ere, gauzazko, dagoena sendo samarra da, sistema fonologikoa Mitxelena Berraik izuena zuzen samarra, lakarra berak osatu du neurri batean, ondo, baina oraindik ere badago. Adibide bakar bat. Elaia, enara, txoria. Oso etimologia argia intzon Mitxelena. Elai edo elaetik eta enara. Elana, batetik, ele ez da galtzen, horrek esan nahi du, ele gogorra dela, fortiz dela, horretik, maiuskulaz. Ene berriz, galdu egiten da, leniz delako, biguna. Eta enararen kasuan kontrako, ene da fortiz, galtzen ez dena, eta ele da aldatu egiten dena, erre ematen duna. Leniz. Oso ondo, eta gero, bietako zein den, biak ezin daitezke izan, etimoa. Hor, bien arte, metatesi bat egon da. Ez dakigo zein den lena, zein den metatesi, baina ez metatesi L eta N-ren arteko bakarrik, baizik eta fortiz, leniz, kokagunen artekoa, oso bitxia. Oso kontu bitxia. Eta hobetu daiteke, zateko. Ondo dago, baina harago ere joan daiteke. Honek, Mitxelenak ez zuen kontuan hartu, erlai forma zateko. Horan amaizon, da Bizkaian, Arratian, Arrankudiagan, erabiltzen dena, erlara ere bai, Durangaldean, eta ernara, Eibarreko erre batekin. Hoiek bidea ematen digute erlana eta ernala berrera ikitzeko. Eta orduan ez da fortiz behar. Hoiek galdu egiten dira edo aldatu egiten dira bokalen artean. Erre bat badu, ja ez dago bokal arteko kokagune hori, eta orduan ez da behar. Orduan erresagoa da. Bestea bitxi samarra zen, beti ere. Metatesi bikoitz hori. Bikoitz, eta gainera ernala horrek ezaterako bidea emango liguke konparazio estralinguistikoa egiteko. Hizkuntza zeretan, eskandinabotan ez bala da. Ernalatik ez bala da, laiteke. Ez mala, ernala, egon liteke. Aukera bat, hor konparazio bat. Hau bezala,
dozenaka kasu aipa genizake. Ondo dagoena, baina gehiago, egin beti, finago. Epigrafia iberiarreko euskera. Azkena. Lehen urtean aurkeztu ziguten Iruleiko eskuko testuarena. Eta oain, zaten dute, Mendigorrian, Andelon agertu zena ere, hizkuntza berean daudela. Osea, ez da, Iruleikoa ez da testu bakarra. Badia gehiago, eta gero txamponetan agertzen dian, oso testu txikia dira. Irulegine badago bigarren bat, baina oso fragmentarioa da, ez digo zer ezaten. Bueno, hau da, likine abuloraune ekien bilbiliar. Euskara da, baskonikoa da, ekien, hori da, egin, ekien, egien. Baina ekien honen ondoan, testu iberikotan askotan agertzen da, baina ekiar ere bai. Ekien izan liteke euskal adiz bat, baina ekiar nekez. Eta ezaten dena, maxima. Testis unus, testis nullus. Zer bakar batekin ez digo ematen. Iruleikoan, zer daukau, Zorioniku horrez gain, tenekebe akiratetan otirtan etzeakarri raukon. Horrekin ari da raukon euskarazko adiz baten itxura. Hemen fede handia izan da. Nik berehala atera eta hurrengo gunean edo egun berean idatzin. Berrian. Iruleiko eskuaren post-trizturak. Pozez gainezka egoteko arrazoia izan genezak euskaldunok, egunotan. Oso bereziki, gure lana eta gogoa euskaren historia ikertzera bideaturik dauko. Arrazoi hori ala baina lehenengo istantetik zapuztu dut. Sinez gaitza da beste behin ere aurreko akatz larrietatik esertxo ere ikasi ez bagenu bezala, eztabaida antzu eta gaiztoen putzuan sartu zen. Hemen berri ere, euskararekin lotu daitekeen hitz bakarra dago. Eraukon hori aditza dela esateko, erraukon da. Sorion irakurtzen badugu, biguna, bakuna, orduan bigarrena erraukon irakurri behar da. Bietako bat. Eraukon balitz ere, era hori posiblea da moderno izatea. Eta ko datibo marka ere, 2000 urte atzea botatzea ere, asko oso atzera botatzea da. Zeta beharko luke, ados egon gintezke zeta hori sekundarioa berria izan daitekela, baina euskara historikoan daukaguna da zeta. Halako batean esan, bale, ni ados egon naiteke gorrotxatek. Irulegiko kastroa baskoiena baldin batzen, haiek idatzia baldin bada, baskoia da, bale. Baina nik ezin dut onartu, ez daukat evidentziarik esateko baskoiera eta euskara bat direnik, aideturik daudenik. Testu bi hauekin ezin da. Eta orduan, hau baskoiera baldin bada, Iruleiko eskukoa eta Andeloko mosaikoko testuak baskoiera baldin badira, eta euskaraen bidez ezin badia inola ere ulertu, ez dira euskara. Orduan, euskaldunak igual etzien baskoiak. Igual Narbonan eta inguru hartan hainbat inskripzio eta itzi zituzten inguru horretako zuzien. Eta orduan bai, ez baskonizazioa.
Euskaldunizazioa. Ona etorri, eta baskoiak euskaldunduko zituzten. Hori da, aukera bat zabaltzen dena. Hola baldin bada, hau baskoia baldin bada, eta euskaraz bada, geratzen zaigun aukera hori da. Euskaldunak, zela, akitanak, eta euskaldunizazio. Eta orduan da, baskonizazio ez berantiarra, hori izan, goiztiarra, eta bertso gogorra gainera. Gero bigarren fase batean, Iruñatik, batak ez du ezkakitzen, Iruñatik mendebaldera etor zitezke. Nik dauden testuekin, bi testuekin, hori da esan dezakedan bakar. Baina entzun dugu, unibertsitatekoak isili jarraitzen dute. Artikulu batzu daude hor prentzan, baina monografiko batera atea behartzuten, baina bain ez daukagu. Lakarrari bain ez dugu entzun, zertxo ere. Claro, berak espero zuen konsonante vokal, konsonante silaba gehiago gotea, talbako gutxi dago, eta bere reproduzkeran hori da oinarria, eta hemen ez dago lakorik. Otil, bago, tan, ez dago gehiagirik. Orduan, beste testu, oain entzun dut, estilus bat aurkitu dutela, aurtengo induzketan, ceramikan idazteko estilus bat. Horrek esan nahi du, idatzi egiten zela, eta agertu daitezkela idazkun gehiago. Eta horren ezberoan, nik esango nukena, ezin dela momentuz euskarrekotzat hartu. Eta bi teoria biek ustatzeko modu bakarra dela euskaldunizazioa, goiztea. Aukera bat, bestea bezala. Reproduzkera. Zan dut, gehien bat, bakarrak eta bere eskolakoak. Metodoa lan askota, baina honetan batez ere, protobasko munda da Himalaiako hizkuntza familia bat, eta sortzez antza monosilabiko. Egitura silabiko bakarra, eta izen konsonante bora konsonante. Eta hainbat kontu tipologiko aztertuta, kontxo, euskara ere izan zitekeen mundaren antzekoa, monosilabikoa, silaba bakarrekoa, eta oso urrutiko oinarri beharko luke hori, eta arazoa da urrunegi dago ez da. Eta metodoa etimologietan oinarritzen da, gauz askotan, hori da tipologia diakronikoa. Baina, gero ikusi gauzatu etimologietan. Eta euskaltzandiarekin atera duten euskal hiztegi etimologikoa, historiko etimologikoaren lehen alean, lehenengo 200 hitz familiak hartzen dituena, horretan dago oinarri. Eta badira dozenaka hitz oso etimologia diskutigarria dutena. Dana da konsonante, bogor konsonante, beltz. B-E-L, perfecto. Eta zer da TZ hori, sufixoa. Dana dira galde, galdetu, galde. Konsonante, bogor konsonante, perfecto. Zer da D, beste sufixoa. Zer esan nahi duten, ez du importa. Formari ematen zaio garrantzia. Baina etimologia zientifiko batek beharko luke koherentzia izan, forma aldetik, esan nahian aldetik, kontesto historikoen aldetik, eta formari bakarri begiratzea oso arriskutsua. Adibide pare bat, oinarri aula ditu, eta behar ditu faltzazio moduak. Bestela, hor, ateratzen dira, etimologia aukera asko, da, akaso, zuzena direnak ere, baina ez dauka modurik batzuk bestetatik bereizteko. Eta bata okerra baldin bada, horrek esan nahi du, makina horrek
ez da bila ondo, ez da, hutsa egiten duela. Kalitate kontrola behar da, ez? Makinetan, pieza okerra egiten baldi baditu, kalitate kontrola. Eta pieza asko egiten baditu oker, esan du makinak zerbait daukala, ez? Eta hone behar du kalitate kontroli, sistemaren bat neurtu alizateko, zein den okerra eta zein ez, eta hori ez dago. Eta adibide pare bat bakarrik. Eder, eta odol, eta pogor, hori dira, duplikazioen bidez azaltzen dira gor, der, adar, dar, eta orduan eder, esplikatzen da, der, batetik. Baina zer da der? Ez dakigu. Eta zergatik duplikatu? Ez dakigu. Beste adibide bat. Elino, erio, fonetikoki perfektua da. Aurreko bezala, perfektua da. L bokal artean aldatu egiten da, N bokal artean galdu egiten da, horren lekuan azperena H-a sortzen da, hori aurrera egiten da. Hau dago fonetikoki, lege fonetiko bat aplikatuta atzera egin da, fonetikoki perfektua dago. Baina esan nahi aldetik, existitu izan da elino moduko ezer. Ez dago fede kontua, sinistu datu. Eta honek badute beste bi hauek, eta beste asko, badute beste esplikazio bat. Edel alemanez ederra da. Edelstein harri bitxia, harri ederra. Esan nahi, forma badugu, eta ez da esplikatu behar zergatik duplikazio bat, zergatik zezan nahi duen der hori, ez edel alemanez, hoi da. Formaz hoi du. Elino, gotikoz, badu, halio, inglesez hel, alemanez hol, badugu. Badugu esan nahi berarekin. Halia da eriotzaren personifikazioa, erio. Badugu forma, badugu. Hau bezala asko daude. Aurreko urtean hemen eman nuen izaldian burdinari buruzkoak beste hainbat adibide publikazioan daude. Azkeneko txinparta. Bueno. Eta azkena. Aitzuletako euskera. Goi paleolitiko euskera. Hor mitoa dago, jarrai kortasunaren Santimamineko biztanleak euskalduna zirela, eta arrezkero ez dela katea eten. Eta bestean Europa Baskonikoan, izostearekin, azken izostearekin, Europa iparraldea izostu intzen, da orduan etorri da ziren hegoaldera. Nora eta gure kostaldera. Kantauri kostaldera. Izosteak atzera intzunean, eta 10.000 urtez, orduan hemen etorri zenean euskaldu. Eta gero Europara atzera zabaldu zenean, euskara zabaldu zuten Europatik. Sinistu ez dakegu, froga behar dira. Zein da arazoa? Ez dagoela frogatuta 3.000 testurik gabe. Hizkuntza grafo batean. 3.000 urtetik atzera, hizkuntza bat berreraiki daitekenik. Ez daukazurik. Euskararekin zerekin ezin konparatuta, ez 2.000, 6.000 urte hori, ontologikoki ere, ez du ezin. 10.000 urtean, orduko baldintzekin, hizkuntza aldatu egiten da, desinteresan. Guztiz aldatu arte. Orduan, hibridazio fenomenoak eta guzti kontuan hartu gabe ere. Adibide bat. Tipikoa. Aizkoraren, oraindik ere mai gainean dagoena. Hoi Barandiaranek zabaldu zuen, bere obra ezagunean, El hombre primero del País Vasco, da bost aizkora, atxurra, aiztoa,
Azkona dardoa eta Zulakaitz. Egia zen, lehenagotik, Brodemondek botea zuen, 19. mendean erdialdean, baina orduan 3 ziren. Zulakaitz eta Askon, bi horiek Azkona Barandiaranek gehitu ziren, hasieran 3 ziren. Eta hasierako asmoa ezberdina zen. Euskara eta zelta hizkuntza hibrido bat ziren garaiko arrasto omen zen hori gaitz. Barandiaranek bi horiek gehitu zituen, Azkona hitz hori gaztelanez erabila da, hitz germanikoa dela, ez da oso argi, baina ez du ematen euskarazko. Baina dardo bat da, eta nekez imaginatu ezakego dardo bat, edo arrispa. Gero hor, guraixiak hor ere sartu da, nola imaginatzeko aizturrak, guraixiak, hartaziak, arriskoak. Ez dago, registro arkeologikoan ez da hori existitzen. Baina haiz elementu duten edozein gauza sartzen dute horrez. Barandiaranek Zulakaitz ere sartu. Zulatzeko aitza, zintzere. Ondo behiratu eskero, Barandianak bera badauka lantxo bat, ataun inguruan jasotako hitzak, lan polita, eta hor jasotzen du. Eta zaldi bien, eta esaten du zer den. Cincel para taladrar el cuero con que se hacen las abarcas. Eta orotariko joa eskero, orduan Gipuzkoako hitza, aldakiak. Zuletziki, zulatziki, zulatzeke, zulatzaiki. Zer da zulatzaiki? Zulatzaile. Zer da lotzaiki? Lotzaile. Zulatzeko hori, zai hori da, atxiski, sufixu bat. Zaile, zulatzaile. Hori da, zuloak egiteko, zertxo, ez dago ezaitzik, sartu zuen, nahita, ez dago. Lakarrak onartu egiten du. Onartu egiten du gauza bateatik. Beak egiten du, Michelena egina zuen haitz peña, hori da, ez da harri. Izatekotan arriskoak dira horiek. Haitz da, beste gauza, ez da. Baina hori ere alde batea utzita, Michelenak haitzerako anetz berreik zuen. Sudurkari batek. Eta sudurkari horiek esplikatu guruke galdu eta aurreratu izan da. Eta hori da lakarra defendatzen duena. Eta nola erronkari ez da agertzen den sudurkari horren arrastoren bat, nahi dute hori ikusi anez zaharraren arrastoa. Erderaz ere, portugesez eta enxo da, eta antzada ere jasoa da Andaluzian, hori, ene hori izatetik adventizio izaten. Gipuzkoa Nafarro aldean ailtxurra, hor ele bat adventizioa, ailtxurra atxurra altzatu egiten delako, ez? Izango da, izgurutza mendu bat, beste esplikazio bat badute. Baina, interesatzen zaio hori dagoelako, eta orduan defendatzen du. Aizto ere, berdin. Aizto hiztegi orotarikoa badago, alemanez eta meser, kutsillo, harrirekin lotua. Teoria hori, klugeren lehengo, hiztegiaren lehengo edizioan, agertzen da, baina oain dela 100 urteko bertsioa da. Gero, arreskero guztiz desautorizatua dago iritzi hori, ez dago, baina hiztegian badago. Zer da aizto? Hori da hitz bat, erronkarin bakarrik, kutsillo zentzuarekin, erronkarin bakarrik jasoa dena. Nafarroan matxete aiotz zentzuarekin. Eta matxete gaskoieraz, aizeto. Erronkari bat, edo Pirinotako hitz bat daukagunean, eta hor bakarri daukagunean, lehengo behiratu berdena da.
gaskoiera behar eta hori da, gaskoieraz badugu. Aizetotik aiztora, bokal postonikoa galtzea. Fenomeno, errez desmontatu daiteke, eta berez ezinezkoa delako, oin dela 8.000 urteko, 10.000 urteko zerbait aurkitzea. Zoritxarrez, baina hori da. Eta hau da, gutxi arabera, lehenengo niretzat egoera, zer daukagun. Badago zerbait gehiago hain daiteke, jakina, baina ezin daiteke oain dela 4.000 urteko egoera batera atzeratu. Egin genezake oain dela 2.000 urtekoa, modu batera bestea berreraiki, horraino eta zorte handiz. Aurre egiteko bideak, ze gauza egin litzezken, hori aipatu bakarrik, eta utziko dut. Material gehiago, lortu daitezke, hilzoriko guzkia bizia. Aitorrek hemen Goierrin jasotzen ari dena, jaso duena eta jasotzen ari dena, gu hain Amoroton jasotzen hasi garena, Zamudion, badago haindik ere jaso gabeko materiala. Eta premiazkoa jasotzea, geratzen den apur hori, segitxoan desagertu dela. Artxibotan ere, artxibota testu zarretan, badira euskarazko testuak eta euskarazko hitzak. Erderazko testuetan ere, Amurrion, Iago Irixoak eman zigun, baita Jesus Mari Garaio ere testuetan euskarazko hitzak. Hor ere materializu garripiloa da. Hori da, arrobi ia agortezina. Onimiare bai. Epigrafia latino eta iberikoa gehiago hartuko dira, daudenak hobetu aztertu behar dira, zorrotzago aztertu behar dira, hor gehiago atera daiteke. Eta gero, metodoak. Hiztegi onomasiologikoak, gaikako. Hor zerbait egin zuen Barrek, Gerard Barrek, txorien hiztegia, edo belarren hiztegia, edo zuaitzen hiztegia, horrek bidea ematen du etimologia beste modu batez enfokatzeko. Barne berreraik eta adibideen bat jarri dut, Erlai Bernararena, gehiago sakondu daiteke hor. Batez adiz sistema dago guztia, ia guztia egiteko. Eta material asko dago, eta konparazioa, ere tabuak aipatu ditut, adibideen bat aipatu dut germanikoak izan daitezkenak, konparazio germanikoarekin ez da egin, hainbat izan daude. Ez dakiko noizkoak, baina hainbat izan. Horre badago, zer. Eta hori da esateko neukana.